Som Catalunya! Som Catalunya! Catalunya gara gu ere! Bideak bide! Guk ere gure buruaren jabe izan nahi dugu. Ez gara utxetik abiatzen. Baina oraindik lan asko, lan haundiak ditugu egiteko. Euskaldunok gure aukera landu behar dugu. Guztion konpromisoarekin, borondateak eunduz, erabakiaren bidean sakonduz, bestelako etorkizun bat irudikatuz, auzolanean, elkarrekin amestuz, elkarrekin pausoak zintzo emanez. Ez dira begira egoteko garaiak. Lanerako eta sormenerako garaiak dira. Etorkizuna gure esku dago. Ardezagun bidea gure esku dago eta. Hola zuek!